Unibertsitatean ikasten zaudenean, hasiera baten ez dakizu zein izango da zure gustoko lanpostua, ez? Baina antolakuntzako ingeniaritzako praktikak egiterakoan, ikusten dituen hango fabrikazio buruak lanean eta pentsan eban, ni olako bat izan behar naiz, lortu diot olako bat izatea. Nire ustez, lan berdintasunean ondiokan emakumeok erronka piloa dakagu burrukatzeko, poliki-poliki bagabezia ardurako postuetara heltzen. Kiden sartu baino lehen, pentsatzen nuen emakume izan da eta adin jakin bat izatea gaitxi bat zailagoa izango zala olako lanpostu batera heltzea, ez? Baina kiden bakarrik nire perfil profesionala eta esperientzia eduki zituzten kontuan, eta gainera garai hartan planta guztiak gizonezkoak ziren, orduen honekin nahi dut esan, naiz eta emakumea izan edo edozein adin eduki, emakumeok ardurako lanpostuetara heldu dezakegula.